Egia esan, niretzako arazoa zan, nik ez nuela inoiz pentsatu aitak pairatu zuen ura tortura zanik. Orduan, ni joan nintzen 2016an proiektuaren aurkezpenera, eta horrasi nintzen entzuten 11 gauza. Hasi, bueno, uazan nire amets gaizto okerrenak pasatzen zituen askogatik, nik naiz eta etxean jakin tortura hemen bazegoela eta imaginario propio bat euki, numeroak, zenbakiak, zientifikotasunak, sistematizazioak utzi ninduen lur jota. Eta horien artean, bereziki interbentzio batek. Zeinek esaten zuen, jende asko ketzuela bere burua torturatutzat, ez zituelako beste batek adinak golpe jaso, ez zituelako beste adinak sufrikario jaso. Eta hasi zen deskribatzen eredu batzuk, zeintzutan persona batzuk, ez zuten bere burua torturatutzat, nahiz eta isa gauza pairatu. Isa gauza horietan, zeuden nire aitak bere liburuan deskribatzen zituen gertakariak. Ba, etxera joan ahala, hartu nuen liburua, errepasatu nuen, eta zen nioen, eita, zu torturatu izan zea? Eta bere erantzun izan zen, ez. Eta nik esan nion, ba, entzun dudanagatik, bai. Eta horra hasi ziren bi prozesu paralelo. Bata, aitaren prozesua, eta nerea, pelikulan islatzen dana, baino txipia dana, ikustearen, ba, bera torturatu azano ez, bazala. Eta beste aldetikan, nire ikerketa propioa Pakoren estudioa ulertzeko. Zergatik, hiru egun horietan entzun nuena dekin, pentsatu nuen, bale, hemendik aurrera gure gizartea aldatuko da. Hemen errelatoaren diskursoak beste forma bat hartu behar du, eta honek beste zaintza bat ekarriko du, eta beste erreparazio bat ekarriko du. Baina ez zen pasatu. Eta nire buruari galdetzen nion behin eta berriz zergatik. Eta konturatu nintzen nahiko azkar, informe hori irakurtzeko sozaia zela, nik hiru egunetan ulertu nituela klabe batzuk, baina hala ere ezin nuela sakondu. Eta Olatz Retegi antropologarekin batera, berak gonbidatu ninduela pasera, hasi ginen lehen gidoi bat prestatzen. Eta ordutik hori izan da nire iparra. Nolabait lortzea estudio hori, pelikula bat egin, eta kalera irten dadila jendea jakide zan hemen pasatu dena oso, oso larria izan delako. Bi arrazoi egun dira 6 urte egoteko proiektu honekin. Alde batetik finantzieroa, ez da proiektu erresa izan finantziatzeko, ez da merkea, ez da proiektu merkea izan, eta finantziatzea kostatu da. Azkenean, inor ez da profeta bere txean, eta guk dirua, ba, kanpoan aurkitu dugu, diru nagusiena, edo diru handi bat, Frantzian, Zense sartu dalako, Akitania sartu dalako, eta beste bat izan da, nik denbora behar izan dudalako jendearen konfiantza irabazteko. Azkenean, ateak ireki dizkidate, protokoloak utzi dizkidate, intimidade oso sakonak utzi dizkidate, eta horrek ariketa, pazientzia ariketa bat eskatzen du, eta baita ere, nik argi neukalako ez nuela utxe egin nahi. Ez nuela gauzak gaizki esan nahi, zorrotza izan nahi nuela edukiarekin. Gogoan dut proiektuaren zuzendarien bildurra, proiektua egitera gindua zenean eta jaia filmatzeko atarian, deitu zidaten, ondo azaltzeko informea, argi ukin ez zutelako etzegola abagune handirik edo etzegola okerra handirik, eta hasi ginen hitz egiten, eta ordu erdin esan ziaten, bale, jazta. Ikusten dugu badakizula dena, osea, ondo ikasi duzula, eta nik uste hori nabaritzen dela, urte asko mandituta hau ikasten, ikertzen, ulertzen, eta hori trasladatu nahi izan dugu. Guk ez ditugu torturatuak entrebistatu. Agertzen diren guztiak, beraiek emandako protokolaren emaitza dira, orduan barrera hori jarri dugu. Hori da lehenengo autoa. Gu ez goaz torturatuekin hitz egitera eta guk ez dugu analizatuko beraiek egia esaten duten ez. Orduan ja, zuk daukazun lehenengo paeta da zientzia gizonak. Orduan, gero, saiatu bertzara beraiek alik eta ongien ulertzen zer egin duten lana. Eta guk egin genuena zen, entrevista oso luzeak eta oso sakonak. Kapitulo bakoitzak ia 20 minutu balin baduzka edo 15 minutu, agian horren atzean 8 orduko entrevistak daude. Nik gogoan ditut momentu ezberdina, Pakotaz ari garen ez, Pakorena komentatuko dut, momentu baten esan zidan, baina zer den montre gehiago galdetu behar diazu. Eta hala izan zen, informe osoa egin genuen. Gero oso zorrotzak izan gara, komprimitzerakoan zer utzi eta zer ez. Eta redundantzia asko saiatu gara ekiditen. Beti joan gara bilatzen, nork esaten zuen berdina, nork esaten zuen bi aldiz kontzertu berdina, noiz, eta orduan aukeratzen kentzen eta depurazio prozesu sakona izan da.
Gero guretzako oso garrantzitsua zen ere bihotza eta burua ondo partekatzea, zeren burua gehiegi nekatzen balin baduzu, momentu baten saturatu egiten da, eta bihotza gehiegi astintzen balin baduzu, ikusi ezin egiten da. Orduan ekilibrio hori eskolandu dugu eta hori izan da gure lanketa handiena. 6 hilabete egon gara sartuta Logan, Amaia eta Nin muntailan, eta bueno, bale, ni 6 urte egon naiz, nio bi hoiekin 6 hilabete montatzen egotea pasada bat izan da. Nik orain ezin dut esan, zinemaldian aurkeztu izanagatik ekarpen egina dagoela, baina bi gauza aipatu nahiko nizkuzte oso garrantzitsua. Filmaren amaieran, egiari zorreko arduradunak hartu zuen, delegatuak hartu zuen mikrofonoa, eta berak esan zuen, informeo egintzanean, guretzat zerbaiten hasiera izango zen ustekin nuena, dirudi politikarientzat amaiera zela. Informe egitea zela kontuarekin bukatzea. Eta informeak balio behar duela, berez, egia erreparazioa eta bakerako. Batez ere erreparaziorako, sortzeko trauma klinika konkretu bat torturan Osakidetzan, sortzeko baliabidez berdinak eta desestimatizatzeko. Eta hortarako ez du balio. Beste aipamen bat egin nahiko nukena da, Pakok mikrofono hartu zuenean, esan zuena izan zen, orain dela 6 urte egin genuen informe hau, eta ez genekigun nola kaleratu. Muga hori nabaritu dugu. Honek orain erramienta badakagu eta berak ez duela konzibitzen informea dokumentala gabe. Eta hori hitz horiek entzutea esan nahi du, bueno, ez dakit zer gertatuko den, baina bide honetik goaz.